Arratsaldeon Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Lekeition gara gaur Euskadiko traineru txapelketaren eguna, aste barruan, egutegia oso betea delako, honetaz ere hitz egingo dugu gero, luze eta zabal, eta gaur itsasoa ez guztiz nahasia, baina olatutxoekin, haizea ere bai, eta itsaso zabaleko estropada ere mugen. Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Gizonezkoen lehi hasiko da orain, zenbaki borogila gainera, 30. edizioa du Euskadiko traineru txapelketak, bi txandatan 8 traineru lehian, Gipuzkoa eta Bizkaiko 4 azkarrenak. Orain gizonezkoen lehenengo txandan lehen kaletik Zierbena, bigarrenetik San Pedro, B11arekin etorri da gaur San Pedro, hirugarrenetik San Juan, laugarrenetik etxeko trainerua Lekitzarra. Eta ontziak hortxe dira, nahiko egoki kokatuta. San Pedrotarrak behar bada, atzera esiago. Erne, itsasoko epaila ere hortxe dugu. Arreta osoz. Quietos, no remamos, quietos. San Pedro San Pedro, bai. Estamos ya, están aligerando, Zertxo bait aurrera egin behar du Gatonek. Bai, jarri da, bai, badoa, Mutilek. Olentxe. Ea, bai, palea. Hortxe goian, bai! Hasi da Jaun Andre lehenengo txanda. Gogoratu txanda honetan, Bizkaian eta Gipuzkoan, 3. da 4. izandakoak ditugula lanean. Eta Gipuzkoan San Juan izan zen 3., San Pedro 4., Bizkaian Zierbena 3., Lekitzarra 4., Portugaleteri aurre hartuta, naiz eta K-ligako ontzia izan, etxekoa, Lekitzarrak, eta ea nola moldatzen diren hemen. Lehen kaletik Zierbena dugu, bigarrenetik San Pedro B, San Juan 3., Lekitzarra 4., Zierbana estropadaren buruan, eta Lekitzarrak ere, Izutzarraun elkartekoak, txukun hasiera honetan. Bai, gerrarako etorri dira, iruditan Karpintero eta Zierbana, eta hauen inguruan esan, bai, ligan erabiltzen duen kuadrilarekin, akaso Iker Pascual bagarrik, titularretatik horixe falta da baino, kuadrilea bintzat. Oso sendoa. Bai, ibili beharrekoa. Eta aipatzeko abestea, Mikel, nik uste dut, iragarkeitan gaunduen bitartean, etorri aldia edo ekarri aldia, gero eta barrurago dagoela. Ia estropada ere hartu duela, oso osorik... Giroa iluntzen. Oso ilun. ¡Equipo! ¡Que navegue! ¡Vai! Hemen San Pedro, B11arekin, Izi Ziztiaga, arraunlari eta prestatzaile, eta Gaton patroi lanetan. Hori da, eta akaso deigarriena esan, hau dela KE ligan dabilen ontzia, azkeneko estropadarekin alderatuta bi aldaketa egin dituela, Izi Ziztiagak, eta Izi Ziztiaga bera, 4. tozta estriborrean, arraunean ari dela, gazte jendearekin. Zierbena oso ondo, eta izuntza ere bai. Nolabait bigarren mailako ligan ari den ontzia izanik, baina bestetik oso ongi moldatu den kuadrilla beti itsaso zabaleko estropadetan, eta esan berrik ez hemen, naiz eta egokitu zaien kalea, gustagarriena ez izan. Eta hemen San Juan, Ibon? San Juan darrak, gaur Joseba Fernandezek atera duen 14koa ikusita, esan, rotazioekin eta liga osoan zehar egiten ari dena, horixe egin duela, eta aldaketa ipagarririk nuke aipatuko. Behar bada, Joseba bera, aurten 3. toztan dabilera baurrean, eta kontrankera pasa dela. Eta hemen Lekitzarrak, aboititzen taldea, Goikotxa Xagua, patroi lanetan, eta besteak beste, Eki aboitiz internatzailearen semea akeko lanetan, eta hauek ere seriotasuna handiz nola ez, etxean eta handiekin burrukan. Eta oso ondo eta begira detailea, zeinen garbi ateratzen dituzte palan, gaur hori da kontua, zeinen garbi ari den, erritmo bajuan, orain 32-33 palan joango dira, baina raunean oso garbi. Eta esan dezagun, Jesus hor giroa berdetzen ari da, eta giroa berdetze edo iluntzonek akaso, kaleen arteko ezberdintasunak, eta txanden artekoa. Nik uste dut, orain giro ilun honekin, 4. kalea ez dela lehen emakumeekin bezain txarra. Era bat hartzen ari baita. Behasoia edo karrialdia estropada ere guan. Eta nik uste momentu honetan oso kezkaturik, gero, ohorezko txandan arituko dira. Besteak beste ikusten dugu Hondarribia
eta ikusten dugu baita ere Bermeo Urdaibai, gildi eta prestatzen alduten neurrian bada-espada. Hori da, Hondarribia lehenbizikotik joango da, Urdaibai irutik, Urdaibai biti barkatu Orio irutik, eta laugarrengotik aiku, eta hemen ikusten dira Urdaibai eta Bermeo, ontzietan zerbait egiten ari direla. 400 metro, eta Josu Aboitizen hitzak ere ekarriko ditugu pantailetara, hemen duzue, estropada atarian, Lekitzarren entenatzaileak Euskal Telebistari esandako. Bueno, azkena urteetan eta hemen Bizkaiko txapelketan be gutzako kanpoko kaliak hobi ziren, ezta. Hemen aixi joten bada apur bat hor mendebaldetik bai izaten da hobia bata, baina bestelan danon izaten du apurra 2 irura izun, ezta. Eta urten edo gaur be pentsatzen honik ora 2 iruak hobi izango dizela. Eta lau bera be, bueno, ia zelan dagoena aixia kanpun, baina bestelan ez da gelditxuk atzien. Baiziak kanpoan badau, eta ekarri aldi gogor xamarra izan da. Eta, bueno, ea ba, hor ditugu, Zierbenakoak buruan Izuntza Laura, San Juan Seira, eta San Pedro Eusten baita ere, K.E.B. ligako kuadrilla dela kontutan hartuz, luze txukuna. Bai, oso itxurosoa, hirugarren mailan dabilen taldea, eta begira hemen Zierbanakoak. Dagoeneko lehenbiziko kalearen babesa hor galdu dute, Itxaso zabalean, burua eskatuz. Zante Karpintero, patroi laneta. Tartea gora, zazpi orain. Eta begira, Karpinteroen arrauna gora eta bera nola dabilen. Tanto madarikatu hori joango balitz, kamararen objektibotik, mesede galanta, Ibon. Hori da. Ezin izango diegu, kentzeko. Putz egin behar bada, putz egin behar. Hor kontua da, lehen ere esan dugu, eta esango dugu gaur. Garbi ateratzea pala eta ontziak gogortzea kanporaka. Erritmo bajuan ikusiko ditugu. Akaso puntako treniruak 32-33 pala. Begira palizetako bandera. Santa Catalina uartera urbildu, itxasargira urbildu diren punta hortan, hortxe ari da sufritzen Izuntza, ez da, Ibon, kanpo kaldetik. Hori da. Oraintxe, busan. Hor da, Zierbena, 5:52, Zierbenakoen denbora. Nabarmen, ipar-mendebaldetik. Begira estriborretik nola sartzen den. Eta hor olatu pixkat ere bada. Haze lanak. Lekitzarrek begira Zierbena. Bete-beteko itxaso estropada jarri zaigu. San Pedro eta San Juan ere 13. Ea orain bigarren luzean zer gertatzen da. Orain ez dauka zer ikusirik. Lehen ikusi duguna eta orain ikusi duguna. Orain ere garbi eta olatuak hartu behar dira. Batema gozatzen ari da, Bai. Hau kontua da, hauek karelean, kostauan palkari jarri gabe atera dira. Pentagora, maniobran 9 Zierbenak Izuntzari orain 10-11. Ea orain, oparian, laugarren kale hortatik, Lekitzarra nola moldatzen diren, begira. Olaturen bat hartu izango dute. Aizea, begira aizea. Eta Lekitzarrak lanerako, patrontzarako egun oso aproposa gaurko. Hori da. Hau kirola da, baina hemen ofizioa ere askotan aipatzen dugu, eta hemen gaur marinilak behar dira, Mikel. Jose Manuel Oiarbide, arratsaldeon. Arratsaldeon. Beno, ikusten ari gara San Miguel ligan bezala, lehia borrokatua San Juan ontziarekin beste behin ere? Bai, ikusten dugu hortxe bintzala biok, ez da, bi segundo tartian, eta, bueno, aberola estropala segitzen du. Zeitzuzi jarri da eguraldia, ez da? Itxason ere nabarituko da. Bai, egaldia txarra dago, eta gero eta okerro jartzen ari da, eurik du, eta, bueno, itxasu hola da, eta aguantatu biharra. Kalen arteko diferentzia argiak ikusi ditugun esken estropadan, orain ere ikusten nahi gara, hala ere bigarren kaletik nahiko ondo. Bai, kaletan diferentzia handia dago, lehenbiziko eta bigarren kaliak asko zebabez handia daukate, eta ikusi da Zumaiak lola irabazien da hori jo lola ibilidan, eta San Juan nuen gelditu dan, da biztan normala. Sorterik honen alibiarentza. Bale, eskerrik asko. Zierbena buruan, lehen kaletik eta Lekitzarrak hor dira. Laugarren kaletik, 13 segundoko atzerapenarekin, baina txukun. Eta begira, momentu txarrean hor, olatuaren kolpea Ibon. Begira, orzen bat erori da mutur hori. Metro terdi, metro bat, hor aurrekalariak egon egin behar du,
geldik arron hartuta nola espaldean aritu. Eta esan dezagun, halako guraldiarekin, aurrekalaria eta espaldeko eta lotu egiten direla. Lotu zinta batzuekin edo lotu. Bakoitza bere kaletik. Oraindik bigarren luzean ari gara. Hori da. Iraitzea, Ipar Mendebaldetik. Lehenengo txandan emakumeen lehian bataz besteko 15koa izan da. Orain segurenik goitik ibiliko gara, Garbi. Begira, olatua. Carpintero. Begira. Ongi ari da. Gozatzen ari da. Oraintxe begira, Horre egin du balantza. Hori izaten da zaila. Ontziak gobernatu esaten dugunean, hori da ekidin behar dena. Hori ez egitea, hori da. Olatuan joatetik, olatuak galtzera. Eta askotan bandera horrexek erabalti... Zikina dago gogotik, Oso. Aizuntza sufritzen ari da orain, 16 segunduko atzerapenarekin. San Juan 23-24. San Pedro 26-27. ¡Hostia! ¡Bat! ¡Eta David! Vicente Carpintero. Orain estriborreko arraunlariek, hortiz artezari olatua, batez ere estriborrek eta paborrek estriborrei erreparatu begiratu behar diete. Hemen zirbenan badira, Olimpiarreran punta-puntan ibilitako hainbat arraunlari, tartean Zunzunek ibera entrenatzailea eta alde ederra, Hori da, Alde ederra. Pistan ari du, oraintxe olatu hartuta, oraintxe olatuan. Eta lekitxarra ere, bueno, laugarren kale hortatik ere olatuak hartzen ari dira, Eta San Juanen aurretik, Eta San Juanen ontzia ikusita eta, errekonozitzeko moduko ontzia da gaur San Juanek atera duena. Euskotxea Xaguaren agindutara izuntza, eta zirbena orantxe lan erditan hasita maniobrekin. Hor dira. Gustatu egin behar da hori, indarra behar da orain, Ibo. Eta orain estropadako uneri gorroko gorrena hause da, Buelta eman eta itxaso eta izahonen kontra hasi adi arraunean. 21 segunduko tartearekin aurretik zirbena. Handa laugarren kaletik, lekitxarra, zabaletik, Oso zabaletik. Gaur aurrekalariek ere kiragarrizko lanak. Beste palka jartzen denean, kablearen neurria eta aldatu egiten da. San Juanen maniobra egokiagoa izan. 23 lekitxarrak, 29 San Juan eta orain San Pedro. Horatu gaur, B-ontziarekin etorri direla San Pedrotar. 40 segunduko atzerapena. Eta lan erdia falta dira, Ibon. Txanda honetan. Eta mutileak zailtzeko eta kogortzeko karri badituzte San Pedrotarrek. Agarra aukera zinobea daukate, Egira, palkarekin, eta horrek usten den, zinta berde hori izaten da palka eta kaelaren artean, urik eta zipristinik eta ezartzeko. Zirbena goiti bera, estropada kontrolatzen ari da, eta San Juan darrak asko hurbildu dira orain, izuntza eta San Juanen artean, segundu pare bat besterik. Eta halako egunek izaten duten beste, alderdi txarra izaten da, ondo dagoen mutilea, askotan atzaparretatik, ipurdiko zauritik, gerritatik, kolpe txar bat hartu, eta ipurdiko zauria iriki, edo atzaparra puskatu, edo gerritatik justu samar dabilenen, olako egunak errematatu egiten dute askotan. Gero errekuperatzen eta, hemen izkioetan eta arazo handiak izaten dira, Minutu erdiko zuloa, zierbenak, lekitxarra eta San Juani. Goazen goazen zierbenak amutilekin. ¡Ovillo y espalda! ¡Rafe, chavales! ¡Disfruta la hostia! Horrelako lana eginda gero Ibon, arraunlariak bere buruari, banau, itxaskizona nau. Hori da. Hor kontua izaten da, hor kamera aurrera begira zegoela, hor kontua izaten da ontzia ez geratzea. Hor askotan, ontzia badoa nabigatzen, eta olatu txar bat etorri eta geratu egiten du, hori izaten da txarra. Horretarako luzu egin behar da arraunean. Zuloa geroz eta zabalagoa da, eta San Juan bigarren tokian dugu, Oiana Zereijo hirugarren kaletik oraingoan mutilekin, baina hala eta guztiz ere aldea oso nabarmena.
Bai, egia da, ez? Mutilekin ere kale zozketan sorte handirik ez dugu izan, itxasoa komplikatua dago eta estropada arraro joaten ari da. Ikusten ari gara, ez da, txanda batetik bestera, neskekin alderatuta itxasoa erabat desberdin dagoela baita ere. Bai, itxasoa mugitzen ari da, nik uste dut orokorrean nola ezin asmatu dabiltzala guztiak eta gora bera handiekin. Arraunean aritu izanagatik, gaur zego mendio emango zenieke hor barruan, ontzi barruan daudenei. Pazientziakin hartzea, ekipoakin lan egitea eta buru gogorrak izatea. Sorterik onena. Bale, eskerrik asko. Rekuperatu da San Juan bigarren tokian, orain hirugarren luze honetan, indarra erakutsi behar da, pazientzia, Arrazerrikok ere esan bezala, eta gero, ikusi azkenengo luzean, ezta, maniobra ostean, gelditzen diren indar apurroiekin, olaturen bat hartu, eta venga. Eta hor kontu izaten da askotan itxasoan teknika aipatzen dugu, baina hor pala sartzen denean, pala hori ekarri egin behar da, Eta hori indarra behar da, noski. Pala sartu eta bukaera arte ekarri. Eta gogoratzen ari naiz, mutil horien gerriekin, aurrekalaria eta espaldek horiek gora eta bera. 1 euro, geratu ere egin gabe. Gaur, lotzeko moduko giroa dago hor, Mikel. Nabarmen. Hemen dituzue, Zierbenako. ¡Largo, que no pasa nada, hostia! Lario metro. Pentsa, 15 minutu orentxe, eta lario metro falta. Balizara arte. Lana dago, igor. 21 minutu. Bai, larri, beharko dituzte, nik uste dut. Beharko dituztela. Oso zendo, bere lehen kale horretatik Zierbena. Begira hor, ze kolpe eman duen, hori izaten da txarra. Traineruak iratu egiten baitu. Eta hori, arrankatzen izaten dira lanak. Oazen berriro Zierbenako erontzira. Eta bi! ¡Atrás! ¡Ay! ¡Cómodo que navega! ¡Cómodo que sí! ¡Cómodo! Horrolatua. Bai bestea. ¡Acaba! ¡Sigue! ¡Sigue! ¡Cómodo, Ricard! ¡Cómodo, Cascú! ¡Y atrás! ¡Atrás! ¡Esta proa! Horrein falta dute pixkat, Balizara. Mira, 20 pasos de boga. Hogei gehiago esan du. Hogei gehiago. Horri diko dira ba. Amorratzen egongo dira, heltzeko eta itxasoaren aurkako borroka hori usteko, gero dena alde jarriko behizai. Eta nola finkatu diren postuak orain, Zierbenak San Juani hogei, Izuntza 37 San Pedro behuntziarekin 50 igo. Bai, eta San Juanek ia minutu erdia 29 segundu galdua zituen, lan erditan Zierbenarekin, eta begira, aruntzakoan, errekuperatu egin dizkio. Aizea, kanpokalde horretan berriro, 26, 27, ipar mendebaldetik. Begira, puxan aurrekalariak zelan, Hor, itxasargiaren ondoan dagoen tabernatik, aterpetik ikusteko egokiagoa dago, Ibor. Bai, angustora egongo dira. Baina gaur arraunean pixka bat egin ezkero, batez ere barruraka gozatzekoa dago. Karpintero bera entzun da, antzematen da. Zein gustora ari den. Hori da. Sufritzen bai, baina pozik. San Juan 21-era, 17 eta 11ako demora San Juan darrekan, Zierbenak 16 eta 50 markatu du. Ega San Juan darrak poparean orain. Laugarren kaletik, baliza horiaren bila hortxe, etxeko arraunlariak, lekitxarrak. Lekitxarrentzat, 38ko atzerapena, hemen dator orain, San Pedro, 53ra, eta maniobra ostean Zierbenak San Juani 20. Honek esan nahi du, ia kanpoko balizetan azkenziagoan izaneko diferentzia da. Izuntzari 17 eta 29ko hartu diote, kanpoan, San Pedrori 17 eta 54koa. Pasa den azte buruan, Mikel, esate genuen, ia kosta egiten zela ziaboga txar bat ikustea. Denak herrioan errekan balizari
pega eginda joaten zirelako, gaur ikusi egin, kosta egingo nahi guztia, ziaboga honi, guzti zabalek joko dute. Ea ba, Zierbenak kontrolpean du, lehenengo txandak gogoratu Euskadiko txapelketa dugula jokoan, 30. edizioa da hau, Zierbena lehenengo luzetik joan da, eta kontrolpean du txanda hau, inolako arazorik gabe. Gero bigarren txandan, Bizkaia eta Gipuzkoako txapeldun eta txapeldun ordeak. Izango dira lanean, lehen kaletik Hondarribia, Gipuzkoako txapelduna, bigarrenetik Bermeo Urdaibai, Bizkaiko txapelduna, hirugarrenetik Orillo, laugarrenetik Kaiku. Etxeko traineruak eutxi egin dio estropada erdiari bai behintzat, Edriga Aranburu, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Itxura ona eman da, bat ligako traineru bakarra izanik. Bai, utzako, kriston horia da, gaur lekitxo nisari estropadia eta azeteko ekipo bat bintzat, atzetik ikustia, ondo. Etxeko estropadaren hau ondo ezagutuko duzue, alare alde handia txanda batetik bestera. Bai, gero bai aixiak altza du bai, eta emoten da gana txarrenuz datorrela, ia sorte pizka bateaz, hirugarren txandako baten bat atzetik izteko kapaz bagara bai, baina ikusiko. Inork ez zuen nahi laugarren kale hori, baina orain honetan ikusten ari gara laugarrenetik duana, ez daukala denbora asko galduta. Ez, eta ganera ikusten da geugarila kasu honetan laugarren kaletik toka jakuna, eta ondo izun gara hor San Juan eta San Pedron aurretizun gara, eta honen moten dago, laugarren kale horretatik sufritzen, baina San Pedro atzetik eta San Juan dago aurretik. Antolakuntza lanak, gogorrak ez da? Bai, gaurko egunean ganera, zeu, ETB eta tortilla eta gona, eta bai. Baina, aurrekoan engentuan Bizkaiko traineru txapelketia bai, eta igandian bai dago beste estropada bat, zapateon dago bai kontzertu bat bai, orduan antolakuntza ondo. Zaindu, eskerrik asko. Vale, eskerrik asko di. Zierben aurretik, duela minutu erdi bat San Juan gurutzatuta ikusi dugu. Bai, orain ere, begira. San Pedro ere bai. Eta lanak patroi eta arraunlarientzat. Ikeragarria. Bai. Pantailaren erdikaldean. Eta San Juan une batean paborrera zeharo gurutzatu da, keinak hartu dio patroi, orain estriborrera, eta atzetik datorren San Pedro ere bai. Lan ikeragarria dago. Jendeak uste aldean handia. Zierbena nagusi da. Oso estropada ona egiten ari da, lekitxarrak ere, orain bigarren tokian kokatu dira, San Juan darren akatxe hori aprobetxatuz, eta olatuak hartuz, eta horari dira lanean, eta begira, Zierbena, 23-24 izuntza, San Juan 26ra, eta San Pedro minututik gora galduta, minutu bat eta 8. Bai, eta lana. Hemen da Zierbena. Hau estropada ikusten ari garena. San Juan darrak ikeragarrizko lanekin barrura, Zierbena. Eta lekitxarra, bigarren postuaren bila lehia. Olatu batek erabaki dezake hori, Txanda honetako bigarren postua. 21 minutu esan dut, Ibon. Batzuk 22 ere beharko dituzte, Bai. Orain, Zierbenak. 21 eta 50. Lekitxarrak olatua. Begira, lekitxarrek. Orain San Juanek. San Juanek hartu du. Begira, muturrez bera treneroa nola datorren. Olatu horrekin barruraino. Zer den olatua, begira. Olatu horrekin barruraino. Begira, zer den olatu. Olatuarekin barrura, San Juan darra. Hor 4 segundo gaurko giroarekin ez da deuz. Eta San Pedro orain hemen dator. Behin behineko denborak, 21 eta 50 Zierbenarentzat, 22-0 eta 88 San Juanek izuntzak euneneko batzuk gehiago lekitxarrentzat. Eta hemen dator San Pedro orain. Oso gogorra gaurko lana hemen, Lekeition, itxaso zabalean, Euskadiko txapelketan, gizonezkoen lehenengo txandan gogoratu emakumeen mailan Zumaia izan dugula txapelduna. Bai orain, minutu bat eta 5 minutuko eta 5 segunduko atzerapenarekin heldu dira San Pedrotarrak. Zierbenak 21 eta 50, hori hobetu da eta begira. Ricard Lamadrid, asko ez, baina
ura ateratzen ari dira hor. Bai, hor poto erdi baren batekin, begira. Pototxoakin, eta kaldiz ere bai. Kaldiz ere bai. Hor olatu txoro baten, hor nahikoa da, litro asko sartzeko. Galdera bat txandako garaile izara. Soriona, José Manuel Ortiz. Muchas gracias, muy amable. Hemos visto que ha sido una regata bastante dura, aún así habéis marcado la diferencia en esta primera tanda. Sí, porque bueno, hemos ido bien tanto de proa como de popa, ¿no? Y entonces la verdad es que yo creo que era lo que se trataba, ¿no? De hacer una buena regata y salir con esa sonrisa en la boca, ¿no? Después de una paliza como la de hoy, ¿no? Un campo de regateo muy duro. Mucho, porque está mal, de verdad, ¿no? No sé, a ver qué pasa ahora en la segunda tanda, porque además está todo como muy cambiante, ¿no? El viento sube mucho, viento que baja, pues a ver qué puede pasar, a ver si podemos dar la sorpresa. Enhorabuena. Muchas gracias, muy amable. Zerbenak lan hona egin du lehenengo txandan. Iragarkiak orain eta gero bigarren txandan, lehen kaletik Hondarribia, bigarrenetik Bermeo, hirugarrenetik Orio, laugarrenetik Kaiku. Gaur txurru pakete! Gutarrak kanpinean. Niretzat, udako egunik onena, denok barbakoa eder batez gozatzeko elkartzen garena. Ostiral honetan soilik eta bazkideentzat soilik, eroskin 25% deskontua alategi guztian. Presta zaitez asteburu honetaz gozatzeko eta zeureganatu ostiral honetan 25% deskontua haragi erosketetan. Eroski zurekin. Lide! Super urduri. Final handirako lau pase banatu ditugu jadanik. Zeiru iten zaizu. Apurra beldurra motu da uste. Nor izango te da igande honetako izar berria? Izarrak kalean, igande gauean, ETV baten. Kargatu entxufatu bateriari gabe, nago gorkoan berriz ere. Nonda kargagailua lasteritzariko zait, ez naiz entxupea aurkitzeko gai. Interneten sartu eta burua galdu, selfie atera WhatsAppen partekatu. Hitz egin bidaiatu, txatean murgildu, udara ezin naiz gelditu. Nabigez azudoan, badakor beroa, kargagailua dekizuro. Uda honetan, bateria kargatzea izango duzu ardura bakarra. Zatoz Euskaltelen mugikorrera eta ez ordaindu urrir arte. Kontratatu webgunean dendetan edo 17:17. Eri kolesterola jaistea bizitza aldatu zidan. Bai, ala da. Kolesterola altua denean, aitzakiak astu eta konfiantza izan behar dugu funtzionatzen duenarekin. Hoixe, Danakol. Badakik hemen Danakol dela baloratuen. Iñaki, beste ezer ez du kolesterola hainbeste jaistea. Neretzat onena dut. Horregatik gomendatzen diat. Ezer Danakol bizitza bezalakorik. Izan konfiantza, gomendatuena da. Orain, Danakol laktosarik gabea ere ezagutu ezazu. Beti bezainona. Eta smartphone bat nahi baduzu Samsung Galaxy S5 hilean 16 euro ordainduta Euskaltelekin bakarrik. Denok daramagu abeslari bat barruan. Ez da, Xabin? Bai, hala da, eta jaietan batez ere. Nork ez du noiz baita bestu txoria txori, kuadrillako bizkarretik helduta. Uda hontan herriz herri, festaz festa ibiliko gara kantu giro saioan. Festa, karaokea, sorpresak, denetarik izango dugu. Denetarik. Anima zaitezte, eta abestu gurekin. Bihar, Itziar Ituño eta Asier Ormaza gauaren azkenean topatuko dira. Ikusentzuleok agur terdi berriro, Lekeition, euria, itxaso zakarra haserre dugu, haizea ere bai, bukatu berri den lehenengo txanda honetan, gizonezkoen lehen txandan, bataz bestekoa 20 kilometrokoa izan da, ipar mendebaldetik, emakumeen lehian aurrez 15koa, eta orain itxura hobeagorik behintzat, ez du Ibon. Ez. Lehenbiziko txanda bukatu ezkero ezti behintzat, nik izango nuke. Okerrera ez du egin, baina hobera ez, eta hankanpoanen, lehen esan dugunan, arkumetxoak eta ikusten dira, eta giro iluna ikusteko oso polita, eta hor traineru barruan egoteko oso txarra. Hondarribia, ligako nagusia, Gipuzkoako txapelduna lehenengo kaletik. Bermeo, ligan bigarren eta Bizkaian txapeldun, estropaderemu honetan gainera. Bigarren kaletik, hirugarrenetik Orio, laugarrenetik Kaiku. Hor non bai dira ba. Ea ba. Orantxe, geldik. Bandera gorria azkar astinduko du, itxasoko epailea.
Ala, komeni bintzat? Bai! Hor dira Jaun Andreo. Orain txampa bai, baina erritmoarekin asmatu behar da. Hori da. Ura hartzeko arriskua ere bai. Hori da, Mikel. Hori esan behar nuen, askotan, salidan gehiegi jotzea ez da komeni, hor embarkazioa gontziak abiadura pixka bat hartu arte, ikeragarrizko saltoa jotzen baitira. Horein bai, eta gueneko hartu dute abila. Kaiku laugarren kale horretatik, segundu pare bat galduta. Hemen Hondarribia, earkiziak dio Joseba Mugarrize. Hala esan du, palka handiarekin, eta bueno, Mikel Orbañanosek gaur, hemen guztiak dira titularak, akaso deigarriena, oser txaldai, estero rankean, ez dela gaur, azken urtetan ia beti bezala, eta zagartzazu eman dio aukera. Zagartzazu eman diola. Lehenbiziko referentzian, segundo aurretik Hondarribitarrak. Hondarribi lehen kaletik branka sartuta, aurretik dira, hori jo hurbil batera, Bermeo bira, Kaiku Laura. Hemen Salsamendiren kuadrilla. Hauek ere palka handiarekin, kostauko palka jartzeko denborik ez dute jarri, eta hemen, aipatuko nuke, Iker Zabala, gaur barruan dela, eta bestetik Nando Orrua, Galiziarra, ez dela baborrankean ikusi dugu, azte bukaeran, eta bestela guzti eskuadrilla errekoz nozitu eta ezagutzeko modukoa. Segurenik lan kontua direla eta Galizia aldetik izango da Orrua. Ea ba! Distantzia txikia momentuz Kaiku bakarrik ari da sufritzen laugarren kaletik. Hemen hori jo, Makazabaren taldea. Hori da, irakoitz. Haude garranketa eginez, eta gaur errazti Karbale da, zaldi handia kanpoan, eta akasotik garrina Andoni Peña, zabe gaur ere, lehorrean dela. Horra hori jotarra. Hondarribiren urterak erabaki horrak izan dira, lehen luze horiek demoraldi honetan, eta orain goz, 2 minutuko lan egin dute, eta izan daiteke, Orio eta Bermeo eusten edo asko galdu gabe behintzat. Kaikuk 2 traineru galdu ditu. Eta horri ikusten zen Orio, normale baino gehiago bukatuz, presaria bukatuz. Eta hemen Korta eta Lakaren taldea, Zurinaga patroilanetan, Bizkaitarra ontzian, eta hemen ere ongi aukeratutako mutilak barruan. Hori da, inork nahi ez duen kaletik, akaso deigarriena, Agirre Gomez Korta, normalean Mikel, kanpoan kontrankeko horretik ibiltzen den gizasemea, kanpoan utzi duela. Asko galduta, Kaiku, ea orain, behin salida jo, eta ontziak abiadura hartzen duenean nola erreakzionatzen duten. Hala ere, konparaketa eginda, txanda hontako, esango dugu, txapeldun eta txapeldun orden txanda honetako 4 ontziak, lehen txandan garaile izan dako zirbena baino, desiente bizkorrago, Kaiku bera, zirbena baino, 10 segundu bizkorrago, 3 minutu lanean egin dagez. Este es el momento en 2, bat! Eta bi! Estropada dugu hemen, Ibon. Bai, eta hor, Orio, kanpora, guztu normale baino gehiago bukatuz, eta ikura oso emanez, kanpora bintzen. Eta orain Gorka Aranberri, ekarriko dugu pantailetara, hause izan da, kaian, estropada aurretik Bermeotarren patroiak esan dako. Bai, guri lehen urten tokatu zaigun, Bizkaiko txapelketa, lautikan irabaztia, eta gero Euskadikoa batetik irabazi ginen lehen urten. Eta aurten Bizkaikoa batetik irabazi dugu, ez dakit hemen kondizioak eta gaur dauden egin da, ez dakit barko kalek emate dugu betetik gala, baina hemen jagintzazu, hemen dauden korrinte egin da, nire azkenen urtetako korrinte gaundina lehenko Bizkaiko txapelketan ikusi nun, hemen, eta ez da asmatziken hemen, irabazteruna horre egingo guna kalia. Favorito Hondarribia. Hondarribiak demostratu du, 7 estropadetik o 8 estropadetik bost o 6 kanpeonatokin irabazitu eta favorito garbila beha ikustez, baina bestek hankamotzak ez geha, beha eman semek dira eta ikusiko du. Hondarribi favorito eta Hondarribia aurretik, baina Bermeo eta Orio hortxe dira, hurbil. Azken 8 urteetan, Bizkaitarrak izan dira nagusi Euskadiko txapelketan. Kaikuk 4, 2009, 10, 12 eta 13, Urdeibei, 2007, 8, 11 eta 14. Hau txiko ote da, Bizkaitarren nagusitasuna handi hori. Badirudi, Kaikuk bintzat gaur Bizkaitarren hori eusteko, aukera galtzen ari dela. Eta esan behar nuen, aurreko eribian, Hondarribia ikusi dugu, saltoka, Hondarribili ura hartzea eta Gonzalo Carrion bezalako gizon eskarmentu duen bat, arraunak kostaura pasaz. Pentsa ze arazo daudeno.
batzuk orain, San Nikolas ontzia. Zeru abeltza daude, Igor, itxaso ere bai. Presari gabe bukatu. Askori da sufritzen Kaiku kanpo kalde horretatik. Ondarribi aurretik bai, baina ea orain maniobra. Orgi, ikusi, nola atera duen arrauna. 5:26, Urdei bai hor separean. Bueno, segundu pare batean dira, Bai, ea orain lehenbiziko latua, argi lehenbiziko latua, Handa, Kaiku, 11 segunduko atzerapenarekin. 5:28 Kaiku, Zierbenak aurrez 5:42. Hondarribiaren erreferentzia 5:26, Bermeori bat, orain parean dira biak. Orio bira, ea orain. Bueno, gaurko giroarekin 2 segundo hori ez da eserreia. Eta hor Karrion aipatu dugu, eta Ziabogan ere detailea, Ia eman du estribortik eta arrauna nola atera duen. Orain Hondarribi olatuan. Ponte ahora remando largo a favor de Ola. Ponte largo encima. Segunduko atzerapena hori jo, traineru bat, ez da asko. Bermeo orain buruan, olatu hartuta, hortxe burrukan. Hori da, eta kontua da, Mikel, orain etorri arte arraunean jarraitu behar da. Olatu etorri arte. Hartu du olatu bat Gorka Aranberri, eta mutilek noski denen artean. 3 segundu Bermeok Hondarribiri. Hori 5. Kaiku demora gehien engalduta orezko txanda honetan, José Manuel Monge, muy buenas tardes por decir algo, Arratsaldeon, Sara. Tenemos mal tiempo en Lekeitio, os ha tocado la peor calle, ¿algo peor os podía pasar? Bueno, quedarnos fuera del estatal, ¿no? Yo creo que ahora lo que estamos valorando y lo que estamos todos pensando es hacer un tiempo mejor que el de Ciervana para poder estar ahí en la 4ª posición y que tenga acceso al campeonato estatal de Casturriales, ¿no? La calle es un horror y, bueno, lo hemos visto con las chicas, están igualadas con Zumaya y fíjate, les han metido 40 y muchos segundos, ¿no? Pero bueno, el equipo lo que tiene que hacer ahora es hacer una buena regata. Mira, ahora estamos a 5 segundos 6 de Orio, hacer la regata que tenemos que hacer y por supuesto darlo todo, que es lo que tenemos que hacer siempre. De una tanda a otra hemos visto que las condiciones han cambiado, han variado mucho. En cualquier caso, estáis marcando mejor tiempo que los de la primera tanda. Bueno, eso es lo que hay que aferrarse ahora mismo, ¿no? Hay que pensar en eso y esa es la opción que yo creo que tenemos que transmitir al equipo. De todos modos, hay que estar tranquilos por lo que digo, que mira, todos sabemos la condición del día de hoy y no podemos hacer otra cosa. Y además, en la Liga San Miguel habéis demostrado también que tenéis muy buen nivel y mejorando cada día en la regata. Sí, el equipo está mucho mejor, el equipo ya ha dado un paso adelante y confiamos en este fin de semana en Noja y en Guecho estar en buena condición, ¿no? Así que bueno, un mensaje de tranquilidad a todos los caikutarras, que esté tranquila la gente, que el equipo está trabajando mucho y bien y que seguro que se ven los frutos. La suerte para la Bizkaitarra, gracias. Eskerrik asko agur. Monge jaunaren azalpenak, eta hemen arrauna sartu du, sartu du, eta estribortik amatzen nola atera duen, Jakintza, Erne Bermeotarren momenturik honen hauxe da, Bermeotarren momenturik honen azuzenean jaun Andreok. 6 segundu, 7 Orio eta Hondarribiari. Hor dabil, gozatzen ari da orain Aranberri. 9, 10, Ibon, zer da hau? Zer da hau? Hori itxasua eta olatua. Tapatrontza eta kuadrilla, 11 segundu. Begira. Hondarribia sufritzen. Ikusi Bermeotarren errenta orain. Argi orain, Balitzetan, Hondarribiak Bermeok baino segundu bat gutxiago behar izan du. Hondarribia, duduek eragarri. Asko ditu, Argi oraindik ere. Eta Orio ere. Orio ere badator. Bai, 6 segundora. Konparian orain badator. Orain olatu bateko aldea, Urdei Behiren alde. Ikurriña hemen dago, Garbida, Zierbenaren kronoa konparatzen badugu orain Bermeotarrekin, begira, tartea oso ondia da. Minutu erdi bizkorrago dator, orain begira Orio golatua, Orio golatua orain. Ederra gainera. Bai. Eta zaitasun gehiago Hondarribiak. Orio 5 segundura hurbildu da, Hondarribia 10 da. Bai, Orio golatua. Orioren golatua ederra. Orain Bermeo. Orain Bermeo. Baina balantza egin du. Bai. Mira, konfiantza esker. Orain beste aukera bat, beste olatu bat. Eldu diote Bermeotarrek. Begira, Urdei Behikora. Hau da gozatua. Orio ere ongi, Hondarribi ere bai orain. Final!
Bikaina, ederra! Estropada, Kaiko 14 segundoko atzerapenarekin. Lan erditan aurretik, Bermeo. Ziaboga ona Bermeok, Orio joan egin da. Begira Oriotaren Ziaboga. Pasa desente gainera. Hemen dator Hondarribia. 10 segundura. Eta orain Kaiku laugarren kaletik. 15-era. Ea ba orain. Berriro. Kanpoko balizen bila. Bermeoko hori 7. Hortzi bili dira ba. 3 segundura eta begira orain. 3 segundura izan da. Eta lehen aipatu olako giroarekin, Ziabogak egiteko arazoak izango dituztela eta hor nahikoa dolatu gainean etortzea, pasatzeko, Oriotarrek pasa diren bezala. Eta orain, hau ez da erabaki oraindik itxaso zabalean, Bermeotarrei, ondo jarri zaie, baina, 6 segundo hori, Hondarribiari, bederatziari, oraindik, segi mirdanen. Eta lehen Monje jauna, Kaikutarren presidentea, keskaturik, laugarren postuari eutxi, une honetan, 16-17 segundu bizkorrago Kaiku, txanda honetako laugarrena, lehen txandako garaila baino, Zenbakia da, Ibon? Bai, diferentzi pixka bai, eta zierbena lehenbiziko kalea zeraman, Kaiku laugarrena, alde hortatik eta iruditzen, sorpresarik ez ustekorik, gertatuko benik. 6 segundu Bermeoko hori, Hondarribia 8-7. Ea zer ikusten dugun. Gurutzatu gabe, edo olatu etorri eta pasa. Kolpia, Bai, oso kere arazoak. Ez que olako giroarekin. Askotan gainera, momentu txarrean olatu etortzen baiz zaizu, akabo. Hor ez dago zereginik. Bigarren eta hirugarren toki horretarako borroka ikusten ari gara une honetan. Eta hementxe daukat Iñaki Arostegi, arratsaldeon berriz ere. Bai, arratsaldeon. Pasa, gaintzabete bigarren Ziaboga horretan, Bai, hor justu olatua tokatu zaigu bukaeran eta uste Ziaboga izorratu dugu, baina, hortaz aparte mutilak izugarrizko estropaiten nahi dira. Ikusi besteik ez da beste tandetan ze pasadan hirugarren da laugarren kaletik, lehenengo luzea hor gogorre utzi deu, bueltan ere oso ondetorrik eta, nik uste dut indikan iten egan estropakin estropada daola. Zelakoa dian gauzak, Hondarribiak markatu denborarik onean lehen da biziko luze horretan eta bueltakoan azel lanak. Bai, nik uste lehenengo kaletik babesa daola, lehenengo neskaekin lehenengo kalea genukan eta berdin onartu dut, eta bain ere berdin esaten jarraitzen dut. Baina, hirugarren kale hortatik esate izuten bezala, izugarrizko estropa iten egia, momentuetan 6 segunduta gaude, eta oaindikan azkeneko hitz esan gabe. Eta baldintza hauekin, zako lanak arraunlariek, saltoka ikusitugu batzuek eta beste. Bai, nik uste ikusteko estropa polita daola, aspaldiko partez itxaso moitua, eta, gozatzen egia estropadekin. Ikusteko bai, arraunako agian ez, Hori da, ez deki mutilak ez esango ben, baina, ikusteko bai, polita. Venga, eskarrik asko. Jakoitz Etxeberria pozik, mutilak animatzen, Bermeotarrak ere lanean, Hondarribi ere errekuperatu nahian. Kaiku 17-ra, laugarren postua babestuko dute, alde horretatik lasai ibiliko dira. Bermeo eta Orio laura. Bai, kanpora ere bikain doa. Orio, hor kontua da, hirugarren Ziabogan, Urdaibai, Orio eta Hondarribi, 10 segunduko abantailarekin baldin badira, 3 izango dute aukera irabaztea. Maniobrarekin asmatu egin behar da, eta gero olatu hori lehenengo olatu hori beti Ibon. Hori da, hori gakoa izango da, gero norabidekin ere asmatzea, ea esate baterako Oriok zer erabakitzen duen. Lehen hirugarren kaletik etorri den bezala, lehenbiziko kalera joan berraldu. Ikusi, bigarren luzen arki etorri gaitu, eta zein berdi hau. Gurutzatu edo ez, momentuan hartu beharreko erabakiet. Chavales, ya ha pasado la galerna. Begira. Argi aldia atzeman duteo. Hori gorkaran berri da. Eta bi, neko, por favor. Orain, lau trenerutan, estriborrena Orio joan da. Beraz, balizaren bila, metro gehiago, arke egingo ditu. Zazpi sortzira Hondarribi, bederatzira ere ibili da, ¡Atera, potua, me cabe en Dios! ¡Cuca! ¡Sigue remándola así! ¡Largo y profundo! Un metro luze! Alizara iritsi aurretik. ¡Cabe en Dios!
Gustora ba, Iriagoitz. Hau txan atzaio. Txukunari dira. Barrua, Pido concentración para esto. Konzentrazio ezke. Eta hemen Bermeotarra. Gorka Aranberriren agindutara. Bermeotarrak orain gauza bat dute, ona. Badakite lehen ikeragarri etorri direla, eta horre konfiantza ematen du. Badakite lehen bintzat, besteak baino hobeak izan direla, besteak adina bai, barrura. Bigarren kaletik eta aurretik, erabaki hartzeko ere, libre. Hori da, eta bai Urdaibaik eta Orio gauza txarro bat badute. Hirugarrena, Hondarribia, besteak beste, atzetik oso ondo arraun egiten duen taldea dela. Zierbenak 16 eta 50 markatu du eta begira. Minutu bat lehenago. 15 eta 56 Urdaibaik. Atrás! Orain beste estropada bat hasiko da, Orain beste estropada bat hasiko da. Orio ia bostera, Hondarribi bederatzira, ea ba! Handa Kaiku goitik. Hor da Kaiku. Begira Bermeo, Olatua. Begira Bermeo. Bai, baurrankekoare laguntzen patroiari. Begira Bermeo. Bermeo, 6 orain hori, bederatzi Hondarribiari. Baina orain zuluan, orain bailara. Orain olatu baliara. Atera dioten zukua, Bai. Lan beste bat. Hortxe dira. Begira Hondarribia, orain Hondarribia. Hondarribia, oso ondo. Eta bestea zuluan. Ikaragarria izango da luzea. Hau ez da erabaki, izango da luzea. Orain beste estropada bat hasi da. Bermeo aurretik. Eta gogor Orio eta Hondarribia atzetik. Kaiku hogeira. Orain beste kontua da, begira Hondarribiak. Amun Arrizondo, ere mutilekin. Horra askotan olatu hartu, eta treniroaren branka beste olatuan sartzen da. Eta hori ez da komeni. Lehia benetan polita eta astua bigarren eta hirugarren toki horretarako. Francis González Etxabarri, arratsaldeo. Arratsaldeon. Bigarren, hirugarren toki horretarako borroka, Bai, hortxe gaude, zuain Oriokin bigarren postu horren borrokan, eta ea lortzen dugun, bigarren postua lehenengo gehiru zail xamar da hola. Esan behar nizun, okertu zaizue estropada, lehen da biziko luzan agintzen, baina bueltakoan aurrea hartu dizue Urdaibai. Bai, nik uste dut hori izan dela, gura katxa bigarren luze horretan ez ditugu olatuak aprobetxatu, eta hor kendu digute diferentzia guztia. Bestela beste hiru laurdenak oso ondo egiten ari gara, baina akatsak garesti ordaintzen dira. Batez ere estropada eremu honetan, ez honetan bereziki, baina baldintza hauekin bai behintzat. Bai, baldintza hauekin badakigu, olatuetan diferentzia handia markatzen direla, olatu bat hartzeagatik ez hartzera, ikusten dugu, diferentzia handia markatzen direla. Azken txampa nahiko polita ikusiko dugu lantzematen dugu, Bai, hala da, handi diferentzia txikia dira, bigarren postu horretarako lehian, eta ja lortzen dugu. Segi ikustera, sorte hon, eskerrik asko. Eskerrik asko. Aurretik Bermeotarrak. Orio desente galduta orain, 11-12 segundo. Hondarribia bigarren, baina olatu bat begira Orio parera etorri da orain. Zer olatu bat, hor gara. Kaikua 16-ra. Itxaron dezagun, Urdaibaiko oso ondo begiratua darama, baina itxaron dezagun. Kalanta ikusi ditu eta. Asko falta da. Bai. Asko falta da. Orain Orio olatuan begira. Lehen ere, Orio. Hor txartu du. Zati hortan oso ongi moldatu da. Bai. Oso ongi. Begira Orio. Ostera. Segi atzea! Honek Orioko estriborrei ikeragarrizko auspoa emango die. Hortxe guztia. Orio olatuan dator, Aurrea! 4 segundo. Hortxe dira. Aurrekoan ere, bigarren luzean, momentu hau erabaki horra izan da, eta Oriotarrak oso ondo moldatu dira. Bermeo, 4 segundu. Bermeo errenta horren jabe da, luzea. Argi, Orioren trenirua orain azkarrago dator da. Hondarribia ere urbiltzen, Argi. Orio begira, parera. Azkarrago dator trenirua. Eta Hondarribi ere badator, Hondarribi ere begira. 3 treniguan 4 segundotan. Hau da estropada. Ahora, al aire, esta ola, Begira, isili jendea. Ahora. Ea, naturak nori ematen dio. Hemen.
3 segundutara, ontzi bat. Hortzak iztututari dira hor Bermeotarrak. Etorriko dela ginez. Etorriko da. Bermeok orain Bermeo. Begira, Bermeo. Begira. Bermeotarrek olatu orain. Calma y final, 20 paradas. Hogeiko askatuz, begira. Aurretik, baina orain zuloan. Atzetik aurrera. Hondarribia eta Orillo. Begira, Hondarribia orain. Hondarribia. Ikaragarria izango da bukaera, Jaun Andreo. Hondarribia orain. Azken metroetan berehala. Hemen da jokoan Euskadiko txapelketa. Orillo zuloan geratu daune batez. Urdaibai Bermeo aurretik. Orain Orillo dator. Orillo karrafatu du. Argi, Hondarribia ere bai. Eutxiko dio Urdaibai. Urdaibai. Bermeo Urdaibai txapeldun. Bigarren Hondarribia. Eta hirugarren Orillo. Eta handator Kaiku atzetik. Ikaragarria Jaun Andreo. Gozatu handia hartu dugu. Estropada bikaina hemen Lekeition. Euskadiko txapelketaren 30. edizio honetan. Ikaragarria izan da emakumeen esfortzua eta Zumaiaren garaipena eta orain Bermeotarrek eutsi egin diote Bizkaitarren nagusitasunari. Bon, 9. urtez jarraian Bizkaitarrak nagusi txapelketan, baina gaurkoa ikaragarria izan da. Zer ikusi dugu, bete-beteko itxaso estropada, Begira Urdaibai 10-11 segundo nola ibili den, eta bukaeran arte ez da erabaki. Haze estropada ikusi duguna. Handia benetan. Eta arantza atera eta posik izango da Bermeotarren presidentea Zaragandararekin ikusia iztea gizonezkoen lehenengo txandan 20 kilometrokoa bataz bestekoa orain 13 jetxi da, ipar-mendebaldetik. Antzeman dugu, garbiagoa zegoela, haizeari zegokionez, baina itxasoa, nahasia eta benetan estropada handia itxaso zabalean hemen Lekeitio. Irrifarra ahoan, Agustin Aramburu, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, vaya final de regata que hemos vivido aquí, no nos lo podíamos ni creer. Este año las regatas están siendo bonitas, quitando alguna, pero es bonito. ¿Cuál ha sido hoy la clave para ganar en este campo de regateo tan cambiante? Porque hemos visto que las diferencias pues, se iban agrandando, después en los largos de vuelta a lo mejor se iban acortando. Bueno, aquí hay olas y los patrones cogen las olas que pillan. El nuestro no es malo, yo creo que es muy bueno y al final pues lo ha resuelto bien. Precisamente Gorka Aranberri decía que en las regatas de mar tenían ganas ya de que llegasen las regatas de mar para demostrar pues qué nivel tenéis. Pues sí, tenemos, mira, este fin de semana tenemos 2. Si estamos como hoy, estaremos un poquito más alegres, ¿no? Bueno, dominio absoluto en este campeonato de Euskadi de las Taineras Vizcaínas, esta vez ha caído en favor de Bermeo. Pues sí, pero la verdad es que teníamos ganas, y veníamos con ganas de ganar. Fíjate si al último nos fastidian. Zorionak, eskerrik asko. Bermeotarren garaipena hemen, eutsi egin diote, ofizio erakutsi dute hor. Gainera etorri dira Hondarribi eta Orillo, baina eutsi eta iritsi. Hemen zelkapena, azken zelkapen ofiziala. 20-35 eta 30 Bermeok, 3 segundura Hondarribia, Laura Orillo, Kaiku 14 eta begira, Kaikuk lehen txandako garailari zierbenari minutu bat atera dira. Hori da, eta Kaikuk galdutako 15 segundoetatik 11 lehenbiziko luzean galdu ditu, Kaikuk orduan txegin du pekatua edo ezina gero ontzi hori, azkar joan da. Eta lehen Ibaikari buru izan dugu Bermeok ere ez du egun txarra aukeratu gaur, herrira Euskadiko txapelketa eramateko. Ama Guadalupekoa eta San Nikolas ontziek sekulako ikuskizuna eman dute, zorionak bigarren tokiagatik. Eskerrik asko. Eta ikuskizunagatik, batez ere azken luze honetan, Bai, ikusi dugu, lehen esan bezala olatuek eragina handia dute eta aprobetxatzen duena aurrera jotzen du, Gu azken luzea oso nahi dugu, baina lehen esan dugun bezala bigarrena penalizatu gaitu. Ez uste amatekotan egon zarete, baina beste behin ere Bizkaira joan da Euskadiko txapelketa. Bai, ala da, azken urteetan bezala, Bizkaira doa eta kirol lege zoriondu behar ditugu, beragileek ere lan ikaragarrien dute, eta, beti ezin da irabazi. Eskerrik asko. Bale, izuei. Hor da beraz, Frantziz González Itxabarriren hausnarketa, jatortasunez, sorionduz, begira, Salsamendiren hitzak garbi, hoi hemos ganau esan dire. Bai, hor tentsioa handia somatu da, hor mutilen artean, Polo eta kompainia, hor tentsioa ikeragarri izaten da, Eta, gogoratu erazten, Jon Salsamendi, Euskadiko txapeldunak direla. Gaur Bermeotarrek telia gota dute, Izaron, Miguel? Ona. Bandera eraman dute Bermeora.
Venga, Jon Salzamendiren hitze sorta, mutilak mailatuta, baina ikurrinaren bila biali ditu. Eta Iñaki Arostegi daukagu hemen, lastima, pena. Bai, pena, bueno, arro, mutilak egin duten estropakin, ustetik karagerizko estropa egin dutela hirugarren kale hortatik. Hirugarren goluzuen esaten izun, azkeneko hitza esan gabe zehola, banegan esperantza azken hirugarren luzean horre utzi edo segundu batzuk jaten jun, eta azkeneko luzean hortxe jarriga segundu baten, baina, bueno, azkeneko latu horiek pixka Bermeon alde izan dira, eta, bueno, esate zuten bezala oso arro, mutilak egin duten estropakin, ustetik karagerizko estropa egin dutela, Bermeo zorionak eman, Euskadiko txapelketagatik, eta, bueno, gu guztua guaz egin dako lan egin. Eta horrein, Espainiako txapelketari begira, Bai, bueno, lehenago larun bate nojan izango estropada, haber ze aurkitzen deunan, igandean getxon, eta gero Espainiako txapelketa. Sorterik onena? Venga, eskarrik asko zuei. Hemen dira, Bermeotarra, ikurrinaren bila doaz, eta hemen ez dago dirurik, baina gaurko estropada irabazteak diru zorta ederrak, baina gehiago balio du igual. Hori da, Euskadiko txera, eta zenbaki borobila gainera, 50. edizioa, Eta titulo bat, Mikel, hau denboraldiko helburutako bat, hau da, liga nolabait egutegian eta horixe da, mamitzuena edo bizkarrezurra, baina hau helburua da, Espainiako txapelketa, kontxa edo Zarauzko estropadarekin batera. Besteak beste, Iker Zabalarentzat ere, besteak beste, azken aldian da, kanpoan desentetan geratu den motila, ura ateratzen hauek ere, ura txukatzen. Dia, Zibor! Guztiek hartuko zuten ura, ez da hori esan beharrik. Gaur lan egin behar izan dute guztiek, patroiek, arraunlariek, estropada benetan serioa gaur, baina haundia, ez dira asko izango, gaurkoa baino hobeagoak demoraldi honetan, Ibon. Eta ikusteko ikeragarria. Transmisioa hasi dugu, Jose Angel Lujanbioren eriotzaren berri trixea emanen, eta zer omenaldi hobeagorik Lujanbio handiari, gaur ikusi dugun estropada eta patroia handia ikusi ditugunak, Gorka Aranberri, Amunarriz, Irakoitz, Zurinagare bai atzetik, txapela kentzekoa. Ikurrina astintzen, Gorka Aranberri, zorionak Bermeotarrei, estropada benetan harrigarri eta dotorea ikusi dugu gaurko honetan, Sara Gandara, zuretzat opari ederra prestatu dute arraunlarie gaur, Bai, Mikel, egia zan, sekulako ikuskizunaz gozatzeko abagunea izan dugu, izan dut, eta hause bai opari ederra, eta ordezkarien armaia honetan ere, nervioso ikusi ditugu presidenteak eta ordezkariak, eta egia zan lehenago esan dizuet, txiki gelditu da ordezkarien armaia hau, batez ere euriak estanda egin duenean. Bestela ere, Euskadiko txapelketa hau normaltasunez, eta oso ondo joan dela esan beharra dago, Mikel. Ederki bazara, zorionak Bermeotarrei, Ibon Gaztañazpi, gozatu ederra hartu dugu, eta asteburuan gehiago, Nojan eta Getxon. Hori da, kostako zaigu gaur ikusi duguna bestelakoa ikustea. Askotan galtzen du jendea, zer du arraunak, zer du? Begira dizaiola jendea gaurko bideoari. Hortxe duzu, EITB nahieran, nahi bezain beste ikusi, dastatu, gozatu, gogoratu, hortxe duzuela beti gure aukera, eitb.eusen bidez, eta Jaun Andreok, berehala, albistegia, asteburuan estropada, gehiago, eskerrik asko eta gora arraunak eta gora gure arraunlaria. Vale, quietos! Quietos! Pasa! Pasa, Ikurriña, ¡Prepararemos! ¡Prepararemos! ¡Gol Arraunak! ¡Sí, señor!